irakaskuntzan badira berritzegune izeneko entitate batzuk, eta berritzegune horietan irakaskuntza pedagogika berriak aurkezten dira, proposatzen dira, eta ezta. Eta alako batean egin nahi izan zuten asignaturaren bat internetez eman irakaslerik gabe. Orduan, proposatu zen, algebra ematea, batxilergoan, eta narrazitailean. Hau da, zientzitako asignatura bat batxilergoan eta letretako asignatura bat batxilergorako. Eta orduan horregatik deitu egin zidaten, egiten idazten duela, eta irakasleak ditzen dezkero, ia egingo duen narrazitaileak izeneko irakaslei bat emango nuen ala ez, eta gainera internetez eman behar zela, eta informatika ezagupenak banitun, eta orduan ez dago materialik euskaraz. Orduan testuliburu bat idatzi behar izan nuen, hau eman ahal izateko. Neu proposatu nuen asignaturaren programazio guztia, eta antolatu nuen nahi izan nuen bezala. Hau da,